Elkartean 10 bat familia badaude, hor, dekienak gaixotasun arraroen kasu batzuk, badaude kasuak, igual gaixotasun autoimmuneak direla, beste batzutan izan dituztela olako distrofiak oso larriak, mota guztietako gaixotasunak egon dira. Gero gaude bolondrez moduan, osasun zerbitzutik ez dago olako erantzun zehatza, igual saiatzen gara purbet familiei euren eguneroko eskarietan, euren zamak arintzen. Ez dira gaixotasun arruntak, ez dakigu zer gertatuko den bihar. Ez dakigu zer gertatuko den gaur. Sarritan ez dakigu ze izen duen gure seme edo alabaren gaixotasunak. Naizta gaixotasuna ezberdina izan, bizipen oso antzekoak ditugu eta premiak ere oso antzekoak dira. Zentzu horretan, trukatzea bakoitzaren esperientzia, bakoitzaren egoera hori oso aberasgarria, oso lagungarria. Familia bakoitza bere tutore irudia deko. Tutore bakoitza arduratuten da familia bakoitzari bere beharrak edo, bere eskaerak edo, apurbet erantzuna emoteko. Bizi izatea, ezure auzokide pilo bat ari direla, zu lagundu nahian oso hunkigarri izan da, ez? Elkartearen kudeaketa osoa voluntarioen esku dago. Familiokor beste parte hartzen modu bat dugu, ez? Eta hori eskertzekoa da. Helburu nagusiena da herri mailan be kontzientziatzea eta apuruet egoera hau normalizatu. Elkartean egon aurretik, gure semea, Beñat, derion nahiko ez ezaguna zen. Jendeak gurpilaren goikaldetik begiratzen zaitu, nolabait ez du begiratu nahi. Bai gertatu da hor herri mailan, nolabait publikoa egin da egoera hauen nondik norakoa, ez? Ordan elkartea sortu zenetik, Beñat herrian ezagunagoa da. Ez gainera pena puntxo horrekin, ez? Beñat da, bere ezintasuna du, bere familia du, eta da herriko beste bat, ez? Gai hau hor egon da, izkutuan moduan, eta lehenengo pausua da gauza ateratzea, kanporatzea. Urte batxutatik honantza, bai komunikabideetan, bai gizartean, gero eta gehiago hitz egiten da gai honetaz, eta uste dut positiboa dela.